Erakusketan agertuko dira 28 obra. 11 izango dira oleo mise gainekoak, 3 olio taula gainekoak, 11 akuarela eta gero beste akuarela bat arkatzakin ere dagoena. Eta orduan ni nahi izan dio jarri titula erakusketari, bidaiatzen da titula, ze nabaritu nuen erakusketa hau zela pixkat ezberdina besteetatik, ze ez zen hain eklektikoa eta jorratzen zuen gaia zen oso paisajista, paisaje urbanoa, eta orduan iruditzen zitzaidan oso zentzu pobrea niretzako eta nahi nuen eman zentzu zehatzago bat eta horregatik titula jarri du bidaiatzen, ze dira nire azkeneko urteetan egin ditudan bidaietako argazkietatik atera dut materiala, kuadro guztiak egiteko batezik, daukat bodegoi bat pop art antzekoa dela, hori da diferentea, beste guztiak dira azkeneko urteetan egin ditudan bidaietatik ateratako materiala. Hemen agertuko dira kuadroak, Romako kuadro bat agertzen da, gero adibidez Roma Batikanon egon nintzen eta hango eskultura bat ere agertuko da, arkatzez egina, gero badaude Napoleseko kuadroa, Nova Yorkekoa, Pragakoa, Marraketxeko ate bat agertuko da, gero kontrastea eginez beste segurako erdiaroko beste ate batekin horrela elkarrizketa bat egiten, eta hori izango zen bidai normala, ez? Ikuslea egiten du bidaia, ikusten du agian egon ez den leku batzuk hor kuadroan, baina ni nahi dut ere erakutsi beste bidai batzuk erakusketan. Eta izango ziren adibidez ikusleek egin dezaken bidaia bat izango litzateke adibidez nire hobekuntzaren inguruko bidaia bat. Orduan, ni beti kuadro baten aurrean jartzen naizenean, nire naia beti da hobetzea, kuadro hobeago bat egitea. Orduan, ikusleak nabaritzen badu, agian ni lehendikan beste kuadro batzuk ikusi dula edo naiz eta beste kuadro batzuk ez ikusi, nabaritzen badu kuadro hau oso ondo dago, beste hau pixkat ikusten dut pixkat gutxiago gustatzen da, hori da bidai bat egitea, ez? Gero, beste bidai bat ze izango litzateke, adibidez koloreen inguruan. Orduan, ni urteetan zehar jorratu dut nire paleta, orain ja dakat paleta nahiko definitua, adibidez lehen nituen koloreak, orain kolore gutxiago erabiltzen ditut, eta baita ere erabiltzen dut koloreen inguruko psikologia liburutan irakurri egin dudana. Koloreen inguruko asunto hori izango zen beste bidai mota bat, ez? Gero, eta hirugarren bidaia niretzako izango litzateke zer agertzen den kuadro bakoitzean. Adibidez, hemen ditut 3 kuadro, direla konposizioak. Eta dira konposizioa modelo famatuekin, egin ditudan konposizioak dira, eta agertzen dira modelo famatuak eta modelo formatuekin batera agertzen dira Nova Yorkeko paisajeak. Eta orduan, niretzako kuadro horiek dira metakuadroa gisa gineko materiala. Agertzen diren Nova Yorkeko paisaje horiek ni lehen egin dituen beste kuadro baten kopia zehatza dira kuadro berri horretan. Eta modeloa jartzen dut dekorazio gisa, ni adibidez egiten dudan lanaren rebeindikazioa balitz bezala. Orduan, gauza hori nabaritzea ere bidaia bat egitea da. Gero, beste kuadro batzutan agertu daiteke eraikinak jendeakin. Eta ikusi dezakezu beste kuadro batetan, adibidez erakusketa honetako Zumarragako 3 kuadro egin ditut, eta beste kuadro hortan agertzen da Zumarragako kale bat, baina jende gabe. Orduan,
nola esango nuke, ezberdintasun horiek ikustea eta nabaritzea, ere, niretzako, ikuslearentzako ere, bidaia bat egitea izateke. Eta horregatik, tituloa bidaiatzen eta erakusketaren ildoa zehatza, bidaiaren inguruko asuntua. Eta erakusketa egongo da irekita otsailaren 6-tik 16-ra, eta espero gustatzea, eta jendea etortzea, eta disfrutatzea.